Bonberenea ekintzak zigiluak 20 urte bete berri ditu, eta hori ospatzeko jaialdia egingo dute ekainaren lauean. 20 urte hauetan 110 erreferentzi kaleratu ditu zigilu alternatiboak. Euskal Herriko musika eszenaren parte garrantzitsu bat. Gaur gurean, Bonberenea ekintzak. Patxi Muñoak hartu gaitu Bonberenean. Bonberenea ekintzak zigiluaren 20 urteen inguruan luze eta zabal hitz egiteko. Bonberenea ekintzakek 20 urte bete ditu, aurtengo apirilean. Eta, hemen gaude, Tolosan, 1987an okupatu zen etxe batean, nire atzean dagoen eraikina. Gu hasiera baten hasi ginenen ez gendun inongo ideak zigiluna, ez? Gendun etxen genden herriko lau bostalde, humus, tanta, logo elektriko, fisura eskafoides, talde ezberdinak genden, ez? Eta, 2002 garaiaktan pentsatu gendun bilduma bat egitea, nun zeuden etxeko taldeak, eta momentu hartan etxen bueltan zebiltzan talde ezberdinak. Eta, gure idea hasierakoa izan zen gehien bat, bilduma haua egitea, eta besteik ez. Eta 2002 urte hartan aurreneko referentzia izan zen Bonberenea oztopo guztien gainetik. Eta, aurreneko 10 referentzia haiek izan ziela demago 2002-2005 gehien bat izan zen etxen finkatuta zegoen jendeen proiektu bultzatzea. Funtzionatzen gendun plataforma bat bezala, ez disketxe bat bezala, ez? Ordura arte disketxeak funtzionatzen zuen eran, ez? Talde batei rekurso ekonomikoak eta rekurso baliabide potentekok ematen ziela, krisia handi bat egon zen, eta krisi horren ondoena, gu xumeki gure lan hori egiten eginen, inungo objektibo espezialik gabe, eta hasi zen jende bat eskaintzen, eskua botako genion, bere proiektu aurreratzeko, eta batzen aiz izan zen anestesia terapia dizkaua, ez? Eta, hortik aurrera batzen juntzien, ze amaiz, beste hemendik, eta, konbertitu ginen 2010-en, 30 referentziakin, ez? Baina, baina aztu gabe, proiektu txukiri, sostenguei ematen, ez? Salmenta bat zuten taldek, eta proiektu berri hori, batetik bestetik, ez? Balantza bat iten, proiektu horiek bultzatu nahian, ez? Eta, gauz bate bestea eraman du, eta 20 urte pasata, bain 110 referentziak kaleratu ditu, ez? Beti argi ukita, gu ez gara disketxe bat, gu gara plataforma bat, nun indarrak batuz proiektu bultzatzen diteun, ez? Eta pizkate hori argi utzi nahiko nuke. Estudioarekin pizkate esango ditut ere berdin hasi ginela, ez? Jolas bat bezala, eta gero hortik, grabaketak gehitzen juntzien, Kargos bere aldetik, eta Bonberok beste aldetik, eta 20 urte hauetan, 200 diskatik gora grabatu dira, eta era guztitako disko grabatu dira. Izen batzuk esan barrik baldin maie, esango nuke, Anari, Berritxarrak, Kuraia, Nacho Vegas, Mire Niza Tulsa, Ele Belga, Zea Maiz, hainbat talde, ez? Eta estudioare estudio lau egurrekin indako estudio infrastruktura minimo bat ingendun, gero hobetu ingendun, hor 10 duten genituen estudio zaharrotan, eta gero junginen estudio berri bat eraikitzea erabaki gendun, gehien evoluzioak eraman zigun gauz batena, eta estudio berriak ere beste 10 urte ditu, eta gaurko ginen hor jarraitzen dugu, gabatzen, eta sortez gustuko dituen proiektu egiten. Gure lana ez da talde bat profesional maila baten iristen danen
egotea, gure lana da hasierako momentu horietan egotea. Eta nire utzten gainetik talde askontzako aurreneko diskoi grabatzea magikoa, igual ez dituzten zure bizitzako kantu hobenak, ez du sonatuko zure bizitzako disko hobena bezala, baina nik beti aurreneko disko bat talde batekin grabatzen zuen niretzako disko magiko bada. Eta gure lana da musikaren arrobiak proiektu lantzea, ez? Eta pixka atoi izan da gure Bonberen ekintzaken, ez dakit, lan inteko era bat, ez? Arima taldearen bi diskoak Bonberenean grabatu dira eta Bonberenea ekintzak zigiluak kaleratu ditu. Paule Bilbao da taldeko abeslaria eta gitarra jotzailea. Bonberenea bada familia kontu bat, ezagutu nuen hori osaba eta aitarengandik, ez? Beraik betianik hemen egon dira eta oso kontaktu estua daukate Bonberenearekin. Eta ni gogoratzen naiz, hori, 10 urterekin edo ezagutu nuela lehen aldiz Bonberenea eta etorri nintzenean pixkat, zirraraz, ikusten nuela hemen egiten ziren ekitaldi guztiak, hemen zegoen mugimendua azkenean. Nire herrian ez dago bat ere mugimendu kulturalik, orduan oso kontraste polita da, ikustea baudela hor beste leku batean kulturaren sua piztuta mantentzen dela. Azkenean laguntza proiektu berri batean ezinbestekoa da eta lehenengo momentutik jaso genuen. Eta hori izan da baita proiektuari hasiera eta bultzada hori emateko ezinbesteko elementu bat, nola ez. Aurretik maketa bat grabatu genuen, baina ez zen izan nola estudio bateko antzekoa. Eta oso esperientzia polita, oso magia handiarekin, ez? Azkenean baita, familian murgilduta, baita osaba etorri zen, aitarekin baita grabatu genuen, patxi bat zegoen hortik, txapekin baita, orduan oso giro gertukoa eta oso gozoa, oso esperientzia gozoa bezala gogoratzen dut. Euskal Herritik oro har aurkeztu dugu, gero baita Madrilen jotzeko aukera izan dugu. Azkenan ezagutzen ari gara beste agertoki batzuk, ez beste estena bat baita, igual lehenengo diskoarekin lortu ez genuena. Eta nik uste baita jendearekin kontaktu gehiago izaten ari garela, eta pixkat handitzen ari dela, sare hori. Dena taldeko Xabatek eta Beñatek argi zuten disko berria Carlos Osinagarekin grabatu behar zutela. Horrela hurbildu zen talde ondarrutarra Bonbereneara. Guke argi eukan, hau disku grabateko orduan txapzanla zentzu duena, bera isati teknikaxe ekoizlit, beraz hasi ginen kontaktun eta zimaz hoxe. Gero kontzertu egin duen Bonberenean, da aparte relazio etxen hasi ginen, da holantxen etorri zen Bonberenean hori, gutzako Bonberenean etxi ba, ez da iba. Autogestinoin sinisten duen talde bat izan da, ez da, kolektiboki erunde autogestinoi ez da izan esan. Zanin taldik geuke eruten dugu hori, ez da, komunidadi sortzen dugu eta hoxe izango neuke eta babese oso garrantzitsurela gutzako eta hoxe komunidadin hori plataforma guapuzela da. Gutzako ilusio handia esku, porgatzanin beti xanga, ez da, txapegen jaben diskun eta oso fanak xanga beti. Eta, ez da, gutzako horre bat, osea, gau disko etxen gabazen momentutik beti pentsaro hau txapeaz graba irau. Eta, ez da, jatzaini super gustagatu da, beste esperientzia bat diskun. Eta ez du izun bede putan darre eta asko ikasi irau eta Azten dan talde batentzako bat ez be, lako familia baten parte izati beti laguntzi da, ez da, super posika. Da, vinilu
Osea, nahi gen, guztan gazkune formato bat, kontsumiten duen formato bat, da nahi gendu noixe fiziko eta zune. CD como que galtzen hasi dela, como ez da. Iluste ez da, guapure, vinilu. Ilusinio etxeskun da. Aditaldeko Jon Urbizu Tolosarra da. Gaztetatik izan da Bonbereneako kide. Txarangarekin hasieran eta bere musika egitasmoa garatuz gerora. Ni emonea tornitzan etxe honta 14-16 urtekin. Familiakide bat dela eta hemen patxik lagun bat dauke, laguna bai, lankidea. Horkin erosoa, Inigo Sinalde, eta haren bitartez, imagina dauket sartu etxea, Igo eskeratatik, ikusten duna korrezko etxea, una pasada. Igo nintzen, da antzion patxi, ordenadore geran, da behakin pixkatean hitzeiten nintzen, da kontua zen, pixka izan sartzeko nahi zutela, eta gero txarangan apartere bai, eta Bonberenen txarangan, 20 bat kide izango ja. Lehenago aurretiken ontzien jende gehiago ez, baina gauza bat eta beste dara, azkenen reduzitu inda taldekide kopurua, baina hor txegabiltz. Eta diskoare eta dute bain 2022an, eta nire utzita ibili nintzen pare bat urte hola, eta gero azkenen bueltatu naiz, baina barrun sartuta bezala konsideratzen naiz, txarangako kidea gaur egun. Ez da errexak gaur egun disko bat ateatzea, gauza panorama dagoen bezala, garestia da bat eta beste, eta, esan dizuet, ni txarangan eta adikine bai hasi nintzen, apatxin bitartez, apatxi bakarrik ez, etxiko jendea, Sanber bat eta beste, eta behien laguntzakin adi sortu zen, netzako, arazo pertsona batzungatik eta lagungarria izan zezakelako, eta musika itea adikin eta nahi lagundu iteit, pertsona bezala, aurre iten, eta aberasgarria da alde hortatik. Hasiera Marian honi Antxonteria gauden, gero onginen Antxonteria ni eta Joanes Ederra zarautzekoa. Gaur egun adi gara, ni Jon Urbizu, Gorka Otamendi baterin, eta bajista bezala Iñaki Mujika asteasukoa. Bonberenea eta rodeo talderen arteko harremana kontzertu batean gauzatu zen. Elkarlanean hasi eta taldearen estudioko azken emaitza den Moira diskoa Bonberenean bertan grabatu zen. Hemen jotze genuen batian, patxikin ditzitzen honginan, eta hori suertau zen diskua behekin ateratzeko, eta hori guri proposamena egira zen asko gustatu egun, eta horre suposau digu, azkenian Bonberenea Euskal Herrian guretzako bintza toki bat referentzizkoa plan hori autogestio eta musika aldetikan da estena bere izena akala eta hori guretzako oso azkenean beste jende gehiago aldatzeko beste aukera bat, ez? Azkenean gehu berrian dana behaiek emate joan esmatizun propaganda puntu horrekin ez, sello baten barruen oti bezala. Elkarlanean hasi ginean guk aurren atean un EPU eserrian grabauta geneukan, orduan ez da entzan posible izan bertan grabatzea. Baina bain beste diskuak grabatzen lanian hasi ginean, naturala izan zen, patxik izan zen. Ez hemen grabatzen da, guretzako ere aurreneko aldiz Gaztain estudio inautenetik ateatzeko aukera bat izan zen. Eta guretzako exigentzien nivelare pixkat zona konfortatatik erten, txap bezalako baitere referente o personaje batekin grabatzea, esperientzi latza izan da guretzako. Maitzakin da oso ezberdina inautekin da azkaun beste diskotekin, igualdekin hola. Hori da, baina oso guztua maitzakin. Euskal Herri mailan hasi ginen, baina gero
Suiza juteko aukera eduki genuen, eta egia esan kriston aukera polita, eta oso guztua, eta gero berriz bueltan, egia esan. Gudaran kontzertu pila askau da, hemen bastar guztietan hiliko da. Zatatatz. Handira mendikan, nugu oso. Komunitatea eratu nahian batu zen Oki de Farfala taldea Bonberenea ekintzak zigidura. Taldearen iraun diskoa Garat estudioetan grabatu eta Bonbereneako zigilupean ikusi du argia. Bai, guretzat Bonberenea ekintzakin ateatzea izan da aukera bat, egia esan. Aukera bat bereziki komunitate bat iteko. Uste gatozela proiektu kolektibo askotatik eta taldean bai estiloagatik edo belaunaldiagatik o danadalakoagatik ez dugu topatu olako beste talde batzuekin konpartitzeko joera hori edo. Eta orduan eskaini zegoenean Bonberokin ateatzea ikusi genuen hoxe beste batzukin saretzeko modu bat, gaina lagun mordo bat ere bazebiltzan bertan, eta hori beti da motivazio bat. Ni uste txalogarria dela, indan ibilbidea eta guretzako hori bat, gu azkenetakoak gea etxe honetan diskakin sartu geanak talde bezala, lehenago makinalde zibilik gehan beste den begauzetan, baina bai diskakin azkenetakoak gea sartzen eta guretzako da lujo bat batez ere esan deuna. Nire ez ditugun talde eta artista pila bat bertan ibiltzen dialako gaur egun eta lagunak ere bai. Orduan, pixkat ekainak lauko ere hori izango da. Nire ez ditugun talde asko eta egun asko entzut ditugun talde asko ikusteko aukera, behaekin jotzeko aukera eta lagun pila bate bai elkarrekin, orduan lagun horiekin ere denbora pasatzeko aukera polita. Eta, hasieran dakau hori joan dakau lehenengoa, bateri jole berriakin, eta gero Paris, Holanda, Berlin, Alemanian pare bat hiru idazkau, eta gero izango Suitzan bukatuko dugu jira. Eta gogotsu gaude, 2019an ingenuen azkeneko aldiz bira, eta seigarrena izango taldiantzat. Eta ilusioz talde hau hortarako sortu zen, karreteran errepideatea eta bidaiatzeko, eta hoxe, hortara bueltatzeko gogoz. Giante taldearen bigarren diskoa ere, Bonberenea ekintzak zigilupan argitaratu da, vinilo formato ederrean. Imanolo Kinena bateri jolea, pozik da diskoak izan duen harrera onarekin. Guretzat oso garrantzitsua izan da, bereziki kontzertuak antolatzeko momentuan, baita beste euskal bandekin harreman estu bat izateko momentuan, eta gero gure harremana ere ez dakit, bai bandekin, bai aretokin edo gaztetzekin hobetu da eta difusio potoloago lortu gudu Bonberenea ekintzari esker. Hainbat banda hemen grabatu dira eta guretzat oso garrantzitsua da aukera izatea estudio hauetan benetan grabatzea eta horretaz aparte aretoaren soinua ere niretzat, bateria moduan ez dakit nola esan, baina hemen lortu duguna soinuaren aldetik berezia da eta oso pozik gaude. Bai, egia da, guretzat ez dakit. Rodeoarena da guretzat erreferentzia handi bada eta horretaz aparte hemen barruan ez dakit, txapen lana oso ezaguna da eta baita ez dakit, Analirena edo ez dakit, nik nire aldetik hori bateria moduan hitz egiten dut eta nola grabatzen dituen bateriak niretzat berezia da eta benetan nabaritzen da gure diskoan. Baina beste aldetik ere ez dakit, gitarra grabatzeko momentuan ere hemengo soinua gustatzen zaigu eta lortu dugunarekin oso pozik gaude eta aukera bikaina izan da guretzat.
Bonberene ekintzak zigiluaren 20 urteak zuzeneko jaialdi batekin ospatuko dira. Ekainaren 4ean izango da, eta arratseko 7etatik goizaldera arte, 14 musika talde igoko dira gertokira. Bueno, pixkat hau idea dator Otsailean hainbat taldekin elkartu ginen hemen, eta hortik sustatu zen idea bat, 20. urteurrenan ingurun festa bat iteko garaien, zein bat gendun. Da, taldeen aldetik eta jendeen aldetik gogoa zeon, horako jaialdi bat iteko, 14 talde jotzen dutenak. Eta, hori lantzen jungea, eta, egun hortan, Euskal Herriko hainbat talde ikusteko aukera izango dituzu, estilo ezberdinetakok, aurpegi berrik, Euskal Herrian askotan esan izan du azkeneko urteetan estenaik ez da hola, ez? Nik zait estena bat bada hola, ez? Beste bat bada nola konsumitzean estena bat edo beste, baina estena bada. Eta, egun hortan hasiko gara atxaldeko 6etan, eta goizeko ordu batak arte, ordu erdi bat joz, talde guztik ikusteko, 14 talde ikusteko aukera izango da. Bi eszenarioetan banatu ditu taldeak, hirukoteak dienak eszenario txikian joko dute, betiko eszenarioan, eta laukoteak eta boskoteak taldeak eszenario handian joko dute. Eta talde bakoitzak ordu erdi joko du, eta, bate bukatzearen bestea hasten da, eta hola, goizeko ordu batak arte. Goizeko ordu baten kontzertua bukatzen danen, Olariusen Brodesak sartuko die, eta horretan dago, ungo die, egunak gitu arte, pintxatzen eta musika honen jartzen, ez? Musika taldeak ere gogoz dira zuzenean aritzeko. 20 urte ez dira egunero betetzen, eta beraz, zuzenean dena emateko prest izango dira bandak. Bai, keston ilusioekin eta keston gogoekin baita jaialdi honetan parte hartzeko. Azkenean baira talde lagunak eta Bonberenearen esentzia ardatz duen jaialdi bat, ez? Autogestioa du ardatz eta baita musika eta kultura bestearen esentzia hori. Beti egiten dugun moduan lehenengo eta bigarren diskoko nahasketa bat, gero baita Anariren bertsio bat beti zuzenekoetan jotzen dugu. Eta ordu erdiko kontzertu bat izango da, orduan motza, baina saiatuko gara potentea izaten. Ez da, kontzertu potente bat, da alik eta hobetuen ez da. Intensuen aixatit. Gauera guztiz lakoa zen atzanin. Batez betuz ontxe hueltan datuzela 3 urte joaik egon da. Eta ez da badanak, batzuk inoiz ikusi baik, beste batzuk ikusteko guak, eta lagun hartin. Atzain gori ilusioa itxaskula, horren beste entzun duen talde batzuk ez da naixo konpartiduti, kriston erregalo bat. Batez disko barri joko eta pare bat kanta aurreko diskokuk, gex ez da belako kontatzen horretatik. Gogokin, gogo askokin. Ze gu aixeatzen nahi geha pixka bat bolok eta lotzen edo esaten den bezala, baina ez da bat erresa. Eta, gutzako ere bai oso egun importante izango da. Jo, disfrutatu, jendek disfrutarazi, eta, bolon batin eta gauza denak. Kantu zerren izangoa lehenengo diskoko 5 tema, gero bigarrengoko beste 2 hola, eta gero beste pare bat edo 3 ez da denak grabatuta, eta hoxe joko du. Gutxi gora bera 10 bat kantu, ordu erdiako, eta hoxe izango da. Bai, azkenian nik uste dara holago festi bat, guretzako beharra, porque lagun pila bat egon goia musikai artean, nik uste gogo handiak jende horrein danakin juntatzeko eta egun hori bizitzeko. Aparte, pixka bai da ez, askotan komentatu, beti festivaletan betiko grupuak, betiko talde tipikoak, betiko formato tipikoan, hortik aldentzean zoze ez, holako leku baten, holako festi bat, enbeste taldekin, egun osoko zea bat, oila egun osoko festi bat, zerbait ezberdina ez, eta danak egitzatia taldiak, ez da nola esan, rollo hontan siniste duenak eta hortan moitze ganak azkenian, orduan guretzako festa egun bat.
hainbeste talde izan da, ez deula, hainbeste tarte ukiko jotzeko, orduan diskar aurkeztuko degula. Egon ginean aurretik ere hemen aurkezten, gaina, guretzat egun berezia izango da, gaur egun gurekin jotzen dune Larriren azkeneko kontzertua izango alako. Orduan, izango du gozotik asko, baina gazitik pixka bat ere, eta guretzat ospakizun bat izangoa, oain arte egin dugun ibilbideana, martxotik honea egin dugune ibilbideana, eta gero ate berri bat ere irekiko dugulako aurrerantzean, orduan, hori da, Larrik azkenean gurekin taldean 2 urte ditu, eta lagun bezala 20 urteko harremana dakau. Lehenengo aldiz taldeekin hasi ginenetik Mallorca juten eta behiek etortzen, orduan egun berezia izango da, eta sorpresa berezin bat ere izango dugu, baina gainontzian diskako kantuak joko ditugu. Negar pixkat ingo dugu. Negar pixkatein eta ospatu ere ingo dugu. Bai, bitatik. Guzeatuko garena izango da, kontzertu oso bizkor bat, sartuko dugula bertsioren bat, saiatuko gara sorpresaren bat sartzea hor. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den, eta egun osoa pasatuko dugu hemen, bazkaria egingo dugu, eta gozatuko dugu egunaz. Izango da jai bat, eta gainera 25 urte urrena izan da guretzat, da premio bat guretzat hemen izatea, eta oso pozik gaude. Sarrerak online bitartez erosteko aukera aukezuea, entradiun plataforma hortan bitartez, enea ekintzak 20 urte jarrita, jaialdia jarrita, aukera edukozu Sarrera erosteko. Sarreran €10 da, eta danok etortzea espero.